Postmokapitalismoaren erradikalizazio progresiboa, azken urteotan gero eta nabarmenagoa den fenomeno bati egiten dio erreferentzia. Kapitalismo aurreratuaren barruan, erradikalizazio soziopolitiko bat gertatzen ari dela dirudi, eta horren testuinguruan kokatzen dira gaur egun muturrera eramaten ari diren hainbat korronte kultural. Horien artean daude postmofeminismoa, katastrofismo klimatikoa, gutxiengo sexualen instrumentalizazioa edo migrazio fenomenoen inguruko diskurtso erradikalak. Prozesu horren azken muturrean, transhumanismoa agertzen da. Azken urteotan ingurune korporatiboek eta foro ekonomiko nagusiek bultzatu dutena. Itxuraz, erradikalizazio hori pixkanakakoa izan dela ematen du. Baina ikuspegi historiko batetik begiratuta, ideia hori ez dator guztiz bat errealitatearekin, postmokapitalismoaren jatorriaz. Mendearen bigarren erdian kokatzen da 1970eko hamarkadatik aurrera. Korronte postmodernoek benetako gizarte erronketan oinarritu ziren, baina erronka horiek interes korporatiboen arabera moldatzen hasi ziren. Hasieran, diskurtso horiek moderatuak eta itxuraz arrazionalak ziren. Horrela landu ziren emakumearen emantzipazioa, ingurumenaren defentsa edo gutxiengoen babesa, ordura arte bazterrean egon ziren gaiak. Baina 1980eko hamarkadatik aurrera, gerra hotza amaitu ondoren, manipulazio korporatiboak gero eta erradikaltasun eta irrazionaltasun handiagoa txertatu zuen mugimendu horietan. Hala ere, funtsezkoa da ulertzea oinarri teoriko eta estrategikoak ez zirela inoiz moderatuak izan. Hasieratik bertatik erradikalak ziren, hori ikus daitekez. Mendearen lehen erdian sortutako ideietan, eugenesia, biztanleriaren kontrola edo murrizketa bezalako kontzeptuetan. Ideia horiek elite korporatibo berberek babestu eta finantzatu zituzten, eta geroago postmokapitalismoaren oinarri bihurtu ziren. Teorian behintzat, postmokapitalismoaren oinarri ideologikoak hasieratik izan ziren muturrekoak eta irrazionalak. Helburu nagusia argia zen, biztanleriaren kontrola eta murrizketa, azken urteotan, erradikalizazio hori beste forma batean agertu da, ideologia transhumanistaren bidez. Jatorrizko ideien eta gaur egungo diskurtsoen arteko konparaketa konplexua bada ere, agerikoa da, erradikalizazio maila handia mantendu dela. Horregatik, postmokapitalismoa ez da soilik fenomeno ekonomiko edo politikoa. Fenomeno soziokultural sakona da, bere jatorritik gaur egunera arte erradikalizazio sendo batek markatua. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.